Oroi es una plataforma con contenidos de realidad virtual con los que buscamos generar bienestar emocional en las personas mayores, dándoles la oportunidad de vivir experiencias que ahora mismo por limitaciones propias de la edad no pueden vivir, ¿no? Visitar pueblos, ciudades, entornos naturales, museos y un largo número de experiencias. Por otro lado, buscamos también estimularlas cognitivamente, es decir, trabajar toda esta serie de funciones que se deterioran conforme nos hacemos mayores, ¿no? Como pueden ser la atención, la memoria, el lenguaje, etcétera. Y finalmente buscamos también fomentar la práctica del ejercicio físico en las personas mayores a través de paseos virtuales en bicicleta y remo. Oroi nació en 2018 y nosotros previamente nos dedicábamos a aplicar la realidad virtual en el sector del turismo y los viajes. Y exponiendo en una feria en Sebatur, aquí en Donosti, vimos que muchas personas mayores se acercaban a probar la herramienta y era algo que en un primer momento nos daba mucho respeto, ¿no? No sabíamos cómo iban a reaccionar. Pero para nuestra sorpresa reaccionaron muy bien y en ese momento decidimos realizar otra prueba en un centro residencial aquí en Donosti, en San Ignacio. La tecnología tuvo muy buena acogida tanto por parte de los profesionales como por parte de los usuarios y los familiares, y en ese momento, en 2018, es cuando decidimos pivotar y dedicarnos íntegramente a aplicar la realidad virtual en este mercado. Ekosistema ekintzaile eta berritzailea oso aurreratua ikusten dut Donostian, batez ere aipatuko nuke, gu hasi ginenean duela 7-8 urte startup are gutxiago zeuden, eta orain ikusten dugu, egunero startup berri gehiago sortzen direla oso teknologia puntak ibiltzen dituztenak, ez, inteligentzia artifiziala, adimen artifiziala, errealitate virtuala areagotua eta abar. Gero bestalde ere, aipatuko nuke gero eta iniziatiba pribatu gehiago daudela, ekintzailetza sustatzeko, ez? Bai azelerazio programak, bai, inbertsio fondoak eta abar. Eta azkenik, aipatuko nuke azkenen hiri txikia izan da, uste dut hori zerbait positiboa dela, ze azkenean, ekintzaileak gure artean ezagutzen gara eta kolaboratzeko aukera ugari edukitzen ditugula. Nik uste dut, programa honek pila bat laguntzen ahal digula ekintzaileei, alde askotatik, ez? Adibidez, aipatuko nituzke besteak beste asesoramendu espezializatua, ez? Azkenean, ekintzaileak orokorran ez gara oso pertsona espezializatuak, ta haunitzetan, asesoramiento teknikoa, legala eta beste batzuk, behar ditugu, ez? Orduan, alde hortatik, konplementazio handia ematen digu programa honek. Bestalde, aipatuko nuke ere, kontaktuak, ez? Programa honek ematen dizkizun kontaktuak prozesuak asko azeleratzen ditu, ez? Zerotik egin behar baduzu, ez, askoz denbora gehiago beharko zenuke hori lortzeko, akzesu hori lortzeko. Eta azkenik, azpimarratuko nuke ere, kanpoko ikuspegi bat eukitzea guztiz positiboa dela startupentzat, ez? Azkenean ekintzaileak, egunerokotasunean oso murgilduta gaude, eta ongi etortzen zaigu, kanpotik norbaitek proiektua nolabait ere ikustea, ez? Ze azkenen pertsona haiek, ja bizi izan dute prozesu hori edo ikusi ahal izan dituzte antzeko prozesuak eta hortik, ezagupen asko volkatzen dizkigute startupei. Uno de los principales hitos que hemos alcanzado ha sido ser los líderes del mercado nacional en nuestro nicho de mercado y luego obtener una serie de primeros clientes a nivel internacional, ¿no? Reino Unido, Francia, alguno en Alemania. Entonces ahora mismo nos encontramos en la siguiente fase, que es convertirnos en el primer operador europeo de este nicho de mercado y estamos trabajando en ello con la ayuda tanto de nuestro equipo como de nuestros clientes y también de instituciones como Fomento Donostia, que al final apoyan muchísimo este tipo de actividades.